Espainiako gobernuak 40 milioi euroko diru laguntza emango du Urdaibaiko estuarioan garapen iraunkorreko jarduera bereziak bultzatzeko ekintzetarako. Ekintza horien artean dago biosfera erreserba horretan Guggenheim museoaren beste egoitza bat egiteko proiektua. Espainiako gobernuko ministroen kontseiluak eta Bizkaiko Foru Aldundiko gobernu kontseiluak atzo onartu zuten diru sail hori emateko hitzarmena. Orain Bizkaiko Batzar Nagusiek akordio hori berretsi beharko dute. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean. Gaurkoan Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko proiektua hizpide. Bizkaiko Foru Aldundiak jakinarazi duenez, akordioaren helburua da Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natur balioak indartzea eta antzinako industria kokalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten guneak ezartzea. Asmoak asmo, haserrea ere eragindu proiektuak herritarren artean eta informazio gehiagorekin hain justu. Kameraren beste aldean dugu Udane Arbeo kazetaria. Eguerdion, Udane. Eguerdion guztioi. Tira, aipatzen genuenez Udane, Madrilek 40 milioi euro jarriko ditu Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko. Zer gehiago dakigu? Datorren legealdian Bizkaiko Foru Aldundiak izango duen eginkizun nagusietako bat izango da Urdaibaiko Guggenheim museoari bultzada ematea. Orain Eusko Jaurlaritza zein ekarpen egingo duen argitzea falta da, bai Bizkaiko Foru Aldundiak baita Espainiako gobernuak 40 milioi euro bideratu dituztenean proiektu horretara. Guggenheim museoaren proiektua orotara 130 milioi euroko aurrekontua duela. Espainiako gobernuak 40 milioi euroko diru laguntza ematea erabaki du Urdaibaiko estuarioan garapen jasangarriko jarduera bereziak bultzatzeko ekintzak egiteko. Ekintza horien artean dago Guggenheim museoa izango dena, Bizkaiko biosfera erreserba horretan. Bilboko pinakoteka handitzeko proiektuak erreserbaren barruan dauden Gernikako eta Muruetako lurrak okupatzea aurre ikusten du. Urdaibaiko Guggenheim museoaren aurrekontua 130 milioi eurokoa da, eta EAJarekin lortutako akordearen ondoren iritsi da Madrildik azken albistea. 40 milioi euro emango ditu Espainiak Urdaibaiko natur balioak indartu nahian. Luzea izan da, egia esan, jendea implikatu, konbentzitu egin behar izan genduen, ministrea bera egon zan hemen, ze garrantzi eukan ekologia aldetik begituteko. Astearte honetan sinatutako akordioa Bizkaiko Batzar Nagusiek berretsi beharko dute, eta Bizkaiko Foru Aldundiak jakitera eman duenez, Guggenheim Bilbao museoa etengabe zabaltzaren helburua da besteak beste Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natura balioak indartzea. Lehengo industria kokalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten espazioak jarriz. Hitzarmenak zehazten du ingurumen jarduketek 63.500 metro karratutik gorako lurzoruaren deskontaminazioa, Muruetako itsasadarraren fluxu naturala lehengoratzea eta espazioak birnaturalizatzea ekarriko dutela. Bizkaiko Foru Aldundiak 40 milioi euro erreserbatu zituen bere aurrekontuetan. Handitze proiektuaren finantzak eta osatzeko, Jaurlaritzak xede horretarako beste partida ekonomiko bat onartu beharko luke. Bingen Zupiria bozeramaileak diru laguntzaren berri izan ondoren egindako adierazpenen arabera, lakuak dagozkion konpromisoak hartuko ditu Guggenheim Urdaibairekin, definizioak aurrera egin ahala eta eskualdan dituen eskumenen arabera. Bestaldetik Donostian zaudela aprobetxatuta Udanez, Zubietako erraustegiak su txiki bat izan du tamaina handiko hondakinen hobian. Ez da errauskailuak akatsa duen lehen aldia, zer gertatu da oraingoan? Alaxea, Zubietako erraustegian Donostian bertan sutea izan da astearte goizean, eta bertan etzen alarmari zabaldu inguruan. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren arabera, tamaina handiko hondakinak birrintzen diren zuloan piztu zen sutea, mankomunitate batetik material sukoia deskargatu zenean. Komentatu dutenez, 2 ordutara itzaltzea lortu zuten sutea, kanpoko laguntzarik ez zuten behar izan eta ez zen kalterik izan. Hori adierazi du partzuergoak berak. Gurasos plataformak aldiz adierazi du ez dela erraustegian izan lehenengo sutea, gutxienez laugarrena izan dela, eta ezin dela esan kalterik ez dela izan, oso indartsua zabaldu baitzen inguruan, eta kea bera baita kaltegarriena.
Eta horretaz aparte udane gaiz aldatuta, Hendaia eta Irun arteko oinezko zubia berriz itxi du Frantziak. Frantziako turraren karietara zubia ireki zuten, baina berriz esiz josi dute. Frantziako poliziaren zaintzapean horren aurran egoera salatzeko elkarretaratze bat egingo dute ostiralean. Ezta, zer dakigu udane? Bai, alaxe da, esiak berriro jarri dituzte Bidasoako abenida zubian, Irun eta Hendaia artean dagoen oinezkoen pasabidea uztailaren 3an irekitzen, baina ez zuen irekita iraun 24 ordu baino gehiago. Hori hala, kexatu dira bai Irungo eta Hendaiako alkatea adierazi dute lotsagarria eta iraingarria dela gaur egun 21. mende honetan pasabide hori itxita izate eta hori hala elkarretaratze ditu dute ostiral honetarako. Frantziako turrak Euskal Herria atzean utzi du. Irun eta Hendaia arteko abenida zubia uztailaren 3an irekita zegoen txirrindulariak handik pasatzeko. Gaur berriz itxita. Zubia irekitzeko prefekturaren baimena hilaren 3ako soilik zen. Eta udalangileek goizeko lehen orduan hasi dituzte itxira lanak berriro ere Frantziako poliziaren begiradapean. Eta bi herrietako herritarrek ezin dute eguneroko joan etorrietarako erabili Europar Batasuneko funtsekin berritutako azpiegitura historiko bat. Inguruan paseatzen ari zirenek harrituta eta batzuek haserre hartu dute albistea. Bidasoaren bi ertzak lotzen dituen eta turraren igarobideak berriro irekitza lortu zuen oinezkoen azpiegitura historikoa 2 urtez itxitagon ostean egun baterako soilik ireki zuten. Ordu batzuk besterik ez du Irun irekita abenidak. Arrisku terrorista argudiatuta 2021ko neguan itxitako zubia da hori. Uztailaren 3an ireki zuten Santiago zubitik Lapurdiruntz turra pasatzen zela eta Baionan helmuga zuen 3. etapa batean. Koitzezen Hendaiako auzapezak eta Jose Antonio Santano Irungo alkateak bertan elkarrizkoa emanda irudikatu zuten zubiaren irekiera. Eta aldarrikatu zuten ez dadila gehiagotan itxi pasabide hori, baina ez da hala gertatu. Abenida zubia berriz irekitzerakoan Ezenarrok azpimarratu zuen frankismoko ordurik Ilunenetan ere zubi hori etzela inoiz itxita egon. Izan ere azpimarratu zuen zentzugabekeria zela oinezkoentzako pasabide hori iste jarraitzea. Frantziako poliziek urte hasieran Santiago zubiaren mugako kontrol iraunkorrei uko egin eta gero. 2021ko urtarrilaren 14tik Izpaldude eta Larraineko pasabideak itxita daude. Eta horrela jarraituko du oraingoz abenida zubiak ere, naiz eta turraren pasabideak eragindako oinezkoentzako pasabide horren askapenaren irudipena izan. Ondo da udane bada informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Oso ondo beste bat arte. Ez usteko batzuk gorabera Jaurlaritzak ontzat jodun turran Eusko Jaurlaritzaren segurtasun dispositiboak Frantziako turraren irterari arrakastaz aurre egin diola azaldu du hain zuzen ere Erkoreka Jaurlaritzako lehendakariorde eta segurtasun sailburuak. Eskerrak eman dizkie inoiz ez bezalako erronka horri hutsik gabe erantzun dioten profesional guztiei eta aipamen berezia egin dio Ertzaintzari. Ertzaintzak berriz ere egiaztatu du polizia integrala eta gaitua dela haren arabera. Halere Grand Departak izan ditu zenbait gorabera ere, Erkorekak anekdotiko gisa definitu ditu gertakari horiek, tartean 2. eta 3. etapetan txirrindulariek izan zituzten zalutuak ikertzen ari direla adierazi du. Bestalde, Morgan lasterketari boikote egiteko saiakera bat egon zela ere baieztatu du Erkorekak. Esan dezakegu, Euskaditik ezin hobeto egin diogula aurre erronka horri. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzaren izenean zoriondu nahi ditut larrialdiei aurre egiteko euskal sistema osatzen duten talde horietako bakoitza eta guztia. Eskerrik asko.
Azkenik, herritarren erantzuna ere eskertu nahiko nuke. Alde batetik, Tur lagunen lan altruista eta eskuzabala. Eskertu, egin behar da benetan garrantzitsua izan baita segurtasun operatiboa osatzeko. Nahikoa da gogoratzea, nola zegoen gure gizartea orain dela 30 urte. Nahikoa da gogoratzea, ze egoera bizi izan genuen Turrak 1982an Donostian hasiera izan zuen garai hartan, eta ikustea gaur nola dagoen gure herria, zer irudi ematen duen, nola eraikitzen eta indartzen ari den elkarbizitza eta konbibentzia gure artean, eta uste dut hori adierazteko modu egoki bat izan daitekeela, Tur honen irteerak izan duen atxikimendu izugarria. Horrez gain, Turreko lehen 3 etapetan antolatutako ekintzat ontzat jo ditu gure eskuk. Euskal herritarrek harrotasuna eta euskal izaera erakutsi dutela nabarmendu du Josu Etxaguru gure eskuko bozeramaileak. Bizitakoa hunkigarria izan dela adierazi du Etxaguruk eta nabarmendu du herri izaera hori islatu behar dela burujabetza osoa lortzeko bidean. Bestalde gogorarazi du horrelako ekintzak ez direla tarteko helmugak baino eta lanean jarraitu behar dela Euskal Herriak bere etorkizuna libre erabaki dezan. Gaur Frantziako Turra Euskal Herritik igaroko da berriro ere Zuberoatik. Gure esku bertan izango da eta herritarrei bertaratzeko deia egin die Etxaguruk. Esan duenez gure herria 7 lurraldez osaturiko herria dela erakusteko. Gauza korrela kirolen bueltakoekin jarraiki, baliteke uztailaren 29 egun historikoa izatea Euskal pilotarentzat. Egun horretan Nazioarteko Pilota Federazioak ezohiko batzarra egingo du Mexiko hirian eta horretan bozkatuko dute Euskadiko Federazioak kide izateko estatutuak aldatu edo ez. Mexikon goizeko 11 direnean hasiko da batzarra, arratsaldeko 7 Euskal Herrian. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakiak. Besteak beste, Nazioarteko Euskal Pilota Federazioan Euskal Pilota Selekzioa ofizializateko Eta tartekan nazioarteko gaiez gabiltzala, Carles Puigdemont Kataluniako presidente ordeak eurodiputatu gisa dagokion immunitatea galdu du. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak gaur goizean jakinarazi duen epaiaren ondorioz. Arekin batera immunitatea galduko dute Toni Comín eta Clara Ponsati Kataluniako kontseilarioi eta eurodiputatuek ere epaiek ontzat eman dute Europako Parlamentuak Espainiako Justiziaren eskariz 3 politikari independentisten aurka onartu zuen suplicatorioa. Un clam alt i clar que volem llibertat i volem democràcia. Que volem tota la gent que és a la presó o els que són fora a casa, en llibertat. ¿De qué condenas usted se refiere? ¿De qué juicio usted se refiere? ¿De qué delitos usted se refiere? Bueno, pero solo, tío. So, the decision of the European judiciary protects our political rights. Polonian espetxeratu eta 6 hilabetera iritsi da Bruselara Pablo González kazetariaren auzia. Zehazki Gonzálezen senideek, lagunek, kazetariek eta defentsarako erakundeek Varsoviari presio egiteko eskatu diote Europako Parlamentuari Euskal erreporteriaren oinarrizko eskubideak errespeta ditzan, besteak beste familiaren ohiko bisitak eta deiak eta epaiketa izan arte aska dezaten.
Gorde askoin muturraren impunitatea salatu dute Aranbururen ingurukoek, familiak eta lagunek adierazi dute ez dutela izan instituzioen elkartasun keinurik, hala erantzunkizuna hartzeko eskatu dute eta poliziaren jarrera deitoratu. EAJko Elisabete Etxanobek, Euskal Herria Bilduko Iker Casanovak eta PPko Raquel Gonzalezek Bizkaiko aldu nagusi izateko hautagaitzak defendatu dituzte goiz honetan Gernikako batzar etxean burutu duten inbestidura saioan. Etxanobe EAJak eta PSek osatzen duten gehiengo osoarekin aukeratuko dute. Unai Rementeria jeltzalea ordezkatuko du 8 urtez aldu nagusi izan ondoren. Maiatzaren 28ko hauteskundeetan Bizkaiko batzar nagusietan ordezkaritza lortu zuten 5 taldetatik 3 hautagaitzak aurkeztea erabaki dute. Horrela, EAJko Elisabete Etxanobe herri administrazio eta erakunde harremanetarako diputatu ohiak hauteskundeak irabazi eta ganberako 51 batzarkietatiko 23 eskuratu zituen. Era berean, Euskal Herria Bilduk hautagaitza aurkeztu du 15 ordezkari baititu ganberan eta Iker Casanova aurkeztu du aldun nagusi kargurako. Azkenik, PPek 3 ordezkarirekin Raquel González aurkeztu du kargurako hautagai gisa. PSeko 8 batzarkideek eta elkarrekin koalizioko 2 osatzen duten foru ganbera hori ez gain. EAJaren eta PSren arteko itunaren setasunak gaur jakitera emango dituzten eta foru gobernuak 2023-27 legealdian zehar izango duen jarduna gidatzeko 10 ardatz partekatu biltzen ditu. Araban berriz foru aldundiko 9 diputatuek euren karguaren zina egin zuten atzo batzar nagusietan. Nerea García. Como señalé en mi intervención durante el pleno de investidura, el gobierno foral será Gonzalo de Zuazo, Ogasun, Finantza eta Aurrekontu Saila. Prometo defender los autogobernu eta askatasunaren seinale baitira justizia handitzeko. Hitz ematen dut, Arabako foruak ohitura eta usadio foruak ohitura eta usadio onak gordeko ditudala. Autogobernu Eta Araban garela, bada aipatzeko beste lakorik, martxa batek lotuko ditu Olariztuko eta Santa Katarinako lorategi botanikoak uztailaren 8an. Santa Katarina lorategi botanikoaren lagunen elkarteak antolatu du martxa. 2. edizioa da honakoa eta 17 kilometro egingo dira Gasteizko Eraztun berdearen eta Zadorraren ibilbide berdearen artean, Erne.
Eta kultur arlora jauzi eginda, biharkoan dugu zita pantaien aurrean musika zuzenean saioa ikusteko, beraz ikuste ezagun jarraian horren aurrerapena. Eta kultur arloan murgildu garela, hautsak hartua bilduma osatu dute Maialen Lujanbiok eta Xabier Erkiziak 3 urte luzetan zehar Bilboko Arte Ederren Museoan 30 orduko hotsen grabazioak hartu dituzte bi artistek eta horiekin sortutako instalazioa ikusgai dago museoan dagoeneko. Liburu bat eta multimedia edukiak ere sortu dituzte eta horien bueltako informazio gehiago gureganatzeko hain justu, Xabier Erkizia soinu artista dugu kameraren beste aldean. Eguerdion, Xabier. Eguerdion. Tira, aipatu bezala, soinua, irudia eta letrak barne biltzen dituen bilduma osatu duzue, duela 3 urte abiatu zenuten proiektua, eta orain lanaren alor guztiak ezagutu ditzakegu. Zer da hautsak hartua? Bueno, hautsak hartua da halako ariketa ezoiko bat, museoek askotan egiten ez duten ariketa horietako bat, eta, bueno, gure kasuan, zorte handi bat izan dira, edo luxu handi bat, eta, bueno, museo itxizenean, COVID-19 itxialdiaren garai hartan, museoak zeo zer egin nahi, etzekien ere noiz arte irekita gongo zen, eta, bueno, da profitatuz, eskaini ziguten aukera museoan egoteko. Bizkat elkarrekin ditzen genuen, ni kasualiadez egun bat pasatzeko aukera izan nuen zera museoan, eta izan oso proiektu ederra izan zitekela, zenbait galdera otu zitaizkidelako tarte hortan, ez? Zer gertatzen da artelanekin inor ez dagoenean, zer gertatzen da bizitarik ez dagoenean halako museo batean, ez? Zein den bizkat museoaren bizitza intimo hori. Eta geroztika, tontamentean proiektua luzatzen joan zen, itxialdi batetik besterakoa, COVID-etik, orain obren aitzakiaren bigarren itxialdi hortaraino, eta tarteotan, joan gara bizkat museoaren bizitza sekretu hori entzuten eta ezagutzen. Tira ez, pandemia garai hori aipatu zu, hala ere abia puntua bera zer litzateke ez? Sentsazioa museoan bakarrik egotaren sentsazio hori? Gauza asko dago, ez? Alde batetik, ni nire lanagatik arkitekturarekin alako harreman bereziak sortzen ditut, gustatzen zait ikaragarri, eraikin hutsetan edo isilduetan egoten eta haiek entzuten. Bereziki, hor konturantzalako eraikinek badutela beraien ahots propioa, ez? Eta beren bizitza propioa gu bertan egon edo ez. Eta orduan, hortik tiraka, zenbait ariketa egin genituen, baina estaldetik ere ezagutu dugu pixka bat jendeak ikusten ez duen museo hori, ez? Eta museoko langileek hainbertzeko tentuz, hainbertzeko, balio askoko lanak zaintzen dituztelako, ez? Baina ez bakarrik hori, beraien lanaren bizitzen dutelako pasio bereziarekin, nola zaintzen dituzten obra horiek, ez? Eta guk museo baterakoan ikusten dugu dena txukun jarria, baina horren atzen badago zaintza bat, batzuetan iristen dena oso leku intimoetara. Eta pixka bat, mundu ez dakit sekretu hori edo intimoago hori ezagutzeko modua izan dugu eta bidene asko ikasi ere hor lanen dauden espezialistek ere badutelako beraien unibertsio propioa, beraien soinu propioak ere eta beraiek zaintza ulertzeko modu oso berezi bat. Pandemian Bilboko Arte Ederren Museoan izandako isiltasuna erregistratu duzue besteak beste ez, zentzu horretan ez, prozesu obra ez, osatzeko prozesu hontaz, zer nabarmenduko zenuke edo agian ez, zure sentsazioetatik? Gauza asko ez, nik gogoan dut
itxialdiko garai hartan, ez, jasotze dituela komunikabi ezberdinak deiak, ez, eta bapatean bazen sensazioat, ez dakit, txoriek inoiz baino ozenago kantatzen dute zuten, edo jendea txoriak entzuten azten zen, edo ez, eta gehiago zen, nolabait gure soinu paisaiaren kapa batzuk kentzearakoan beste batzuk agerian agertzen. Ez, horako arekite bat egiterakoan, museo batean gainera, berra de efektu hori arena barmenagoa da. Leku itxi batean, baina arena barmenagoa da. Eta orduan, azken finean, Bilboko Arte Ederretako Museoaren halako azterketa bat egitek ere eskuaratu Bilboren soinu egiteko moduaren azterketa bat egitea, ez? Eta gero aldi berenean norberarena, isintasunan egoteak ere badu zera hori, ez? Azkenean, zuk zeure burua isiltzen duzu, gehiago entzuteko, eta zure isiltze hortan ere, konstientego bihurtzen zera, zuk zeunek sortzen duzun soinuen inguruan, eta horrek ere bai, zer nolako kapa, zer nolako balio eskalak sortzen dituen, ze soinu batean ulertzen dituen garrantzitsuago zeinez, ez? Hainbat, erreflexio sortzen dira hortatikan, eta, horiek dena biluna izan ditugu, bai soinuz, baina baita ere hitzez ere, ez? Azkenean eguneroko moduko bat idazten hasi ginen Maialen eta biok, eta, hasiera batean izan martzuen sarerako pieza bat, azkenen bihurtu da, liburu bat, liburu hortan daude guk idazteko testu guztiak, jasotako irudiak, jasotako soinu guztiak ere bai, eta gero aldi beran hori ere erakusketa bihurtu da, nolabait eraikinak orain arte egin duen soinu hori, ez? Aldatzen ari den eraikin hortan berriz ere gogoratzeko edo alako feedback interno moduko bat. Bai, ez, instalazioa zain bestelako sorranak ere eman ditu proiektuak berak, eta hauek ikusteko aukera zer daukagu, bertan museoan ere, ala nuntopa ditzakegu? Bai, hainbat, proiektuak bideo guzti hortan, hainbat forma hartu ditu, ez? Erran bezala, ezoikoa da, museoaren logikarentzako ere nahiko proiektu ezoikoa da, eta ordan, hor, elkarra ezagutza bat martxan jarri behar izan dugun nahi eta ez, bizteko denontzako egokia zen modu batera, ez? Horti sortu adibidez, hasieran planteatu egin ezkin denuen liburu horren sorrera, liburua ere bai, gero, hasi ginenlako liburu berezi bat sortu nahian, ez? Eta errati baterako, liburuan soinu guztiak entzuteko modua, alako pendrive batean sartzen da, baina pendrive hori alibenean liburuan txertatua dago, baina pendrive hori errati baterako, eta adibide bat baino ez da, liburuaren komplexutasunaren adibide bat, pendrive hori hauts partikula konprimituen kin egina dago, propio. Orduan, nolabait proiektuak hartu duela komplexutasun berezi bat, eta gaur egun, azken emaitza hiru modutan agertzen. Alde batetik museoan bertan, iraila amaiera arte, entzungai dagoen soinu instalazio bat, bertan areto badago, eta batgarren aretoa hortarako dedikatu, baina badaude instalazioaren bertze aretotara zabaltzen da. Orduan, bisitariak entzun ahal izango ditu, bai gure ahotsak, gure erreflexioiek, gure testuak, edo eraikinean jasotako soinu horiek erakusketan zehar. Bertaletik dago liburuan, erosi nahi duenak eskuragarri jarriko du, ziporatu eskuragarri dagoela museoko dendan, eta azkenik egin dugu ere bai alako webune bat, non liburuan kabitu ez diren gauzak, edo instalazioan kabitu ez diren gauzak, nolabait bolkatzeko eta denboran ere bertze iraupen bat izateko. Eki badakigo erakusketak epe baduela, liburua ere badizen mugatua denez ere bere epea dauka, bere bizitza dauka, baina webune bat bereziki sortu dugu, eperik gabeko webune bat, pixka bat, eraikin jada ez den, edo jada aldatu den eraikin horren, alako soinuzko erretratu hori gordea izan dadin, eta denboren ere entzuntzeko moduan egon dadin. Aipatzen genuen ez, nola dagoeneko iragan asteazkenetik, okerrez banabil, museora gerturatu daitekeen ez, guzti hau ezagutzera bai bukatzeko galdetzea, ea nolako harrera ari duen izaten ez, aipatzen zenituen zuk lehenxago nolako sentsazioak bizi izan dituzuen zuek, ez dakit jendearen gantzer ari den pizten. Egia erran, bakizu irekierak eta lehenengo egunak eta raroak izaten dire, ez? Bereziki irekien egune, ez? Irekien egunen gainaguk performance moduko bat egin genuen Maialen eta biok, eta, berba etzen, irekierak sekule ez dire, ez? Olako, edozin erakusketa ikusteko momentu egokienak ez dire, eta soinuzko da, are gutxigo, jende pila goten delako, eta, jende horrei bera izketan dago, eta ez da berba modula saien hori entzuteko. Ikusi beharko da, orain urrengo uda honetan gainera, biziteriak ugaritzen joko denean, orain
turraren zarata hori pasandotikan eta eno jartzara pasandotikan zer nolako erantzuna izaten duen, baina momentuz gu oso gustora gaude egindako ariketarekin, eta lehenengo aurkezpen egun hortan, ingenuren performance hortan oso harrera ona izan zuen, eta oso kontentu eratu ginen. Esper dugu erakusketak eta liburuak ere bai, harrera berdin hori izatea hurrengo asteotan, beraz, entzungo dugu, ikusiko dugu, denetik pixkean. Bai, ez adi egongo gara, eta horixe gerturatzeko aitzakiarik ez daigu falta emandako informazio guztiarekin. Xabier, hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Guri, ongi izan. Ongi izan. Eta horrela iritsi da gurean gaur Magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaurkoan ere uztailaren 23ko hauteskundeak izango ditugu hizpide, beraz ez zaitezte urruti joan. Jarraitu Sanferminetako txupinazoa zuzenean 11an. Uztailaren 6an 11:30 aurrera txupinazoa kaleko giroa eta protagonisten hitzak jasoko ditugu. Ikusi magazin berezia LTD, Euskaltel eta irubebikoitza.eus bidez nahi duzun dispositiboa. Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Maria Luisa García Gurrutxaga, PSOEko Gipuzkoako zerrendako bigarren hautagaia, ondo etorri. Gurera, eta tira dagoeneko baitu, han eta hemen, zerrenda guztien izen guztiak, herri ordezkaritza izan duten 13 hautagai zerrenda liatuko dira Gipuzkoan, diputatuen kongresurako, eta bertan PSEtik bigarrena zuzeu zaitugu, nola iristen diozu ez, irekiko den etapa berri honi? Bueno, ilusio handiarekin eta indarra handiarekin ere. Pentsatzen dugu momentua, une hau oso garrantzitsua dela, aukera paregabea daukagu berriro gobernu progresista bat eratzeko, edo beste gobernu mota bat atzerakoia eta denok ikusten ari gean ze politikak nagusitzen ari diran, eratu diren horrelako gobernutan, ultraeskuinarekin, beraz oso motibatuta eta baita ere beste aldetik oso garbi daukagu gure erantzukizuna eta gure ardura momentu honetan. Bai ez, egia da aipatzen zenunaren sentsazioa bagabiltzala bizitzen kanpaina aurre honetan, egia da ez, geroz eta gogorragoak badiru digitela, hala ere agian uneak behar du ez, gogortasun hori kanpainetan? Nire ustez gogortasuna ez, gauza badan firmotasuna, tinkotasuna, bakoitza bere proposamenetan eta bere ideietan, beste gauza da gogortasuna, ze batzutan, nire ustez momentu honetan gogortasuna baino gehiago da. Momentu honetan dago izugarrizko kanpaina, deskalifikazio kanpaina, sanchismo
horren aurka, ez dakigu oso ondo, zer den hori, santxismoa indargabetze hori, eta bueno, poliki baita ere ikusten da, Rodríguez Zapatero presidente horiak esan duen bezala, indargabetze hori azkenian da, Alderdi Popularrak bere burua indargabetzea, jarraitzen ari diren erritmoarekin, ze orain erreforma laborala ona omen da, baina, bueno, momentuz oraindik Tribunal Konstituzionaletan dago, eta, bueno, eta zenbat neurri ez omen dira intxarrak, ez? Ez bozkatu ondoren, orduan, gogortasuna ez dakit. Momentu honetan, inkoherentzia hutsa ikusten denik Alderdi Popularraren kanpainan eta jarreretan. Gainera, proiektatzen ari da ez, oso polarizatutako egoera bat, ezkerraren eta eskumaren artean, zantzu batzuk eman dituzu dagoeneko, baina horrela bizitzen ari dizarete ez, ezkerra eta eskumaren arteko gatazka bezala. Nire ustez horrela da. Nire ustez bi aukera daude momentu honetan, edo gehiengo progresista bat eratzea Alderdi Sozialistaren lidergoarekin, edo PP eta Vox. Ez dago besterik. Beste batzuk esango dute daudela beste aukerarik, baina nik ez dut uste beste aukerarik daudenik momentu honetan. Eta garbi esan beharra dago, Sánchez eta Feijóo ez direla gauza bakarra, eta batzuk horrela jartzen ari dira eszenarioa, eszenatokia, eta hori ez da hola, ez da justua. Eta nire ustez gainera Euskadiko biztanleriak garbi ikusten ari da hori, ez? Momentuaren, ez dakit nola esan, momentu latza dela, oso latza dela, eta nunbait indarrak kontzentratu behar direla, ze ez da inongo txorakeria, eta inongo, ez dakit, gauza leuna gertatzen ari dana. Oso grabea da. Zentzu horretan gainera ez, azken inkestek akusten dute nola bertan PSek goraka egingo duen, edo garaxe iragartzen da printzipio, zeia da baina ez, aipatzen nuen eskema horretatik urrundu nahi direla bertako beste alderdi batzuk izan EAJ edo eta Euskal Herria Bildu, ez? Nola erreparatzen diezue hauen kanpainei? Bueno, bere kanpaina da, eta bueno, eskubide osoa dute bere kanpaina egiteko, baina nire ustez garbi dago zer dago jokoan momentu honetan. Eta jokoan dago Euskadiren gure lurraldearen bilakaera baita ere, hau da, gure biztanleek ikusi dute ere gobernu honen neurriak onuragarriak izan direla bere bizitzarako eta bere eguneroko jardunetarako eta bizitzarako. Eta berdin, eta hori dena momentu honetan zalantzan edo kolokan dagoela. Orduan, nire ustez, kontuz ibili behar da, ibili behar dugu zemezuak bialtzen dugu biztanleri momentu honetan. Nire ustez, garbi dago momentua dala eskuina, ultraeskuina edo progresismoaren arteko lehia edo aurrera jotzen dugu edo atzera jotzen dugu. Atzera, baina atzera 40 urte, ez 10 urte, atzera 40 urte. Ez agian bilatzen dabiltza, ez? Balantza hori nora mugitu giltza izatea horren lehian badira sartuak EAJ eta Euskal Herria Bildu? Ez dakit, pesatzen dut, ez dakit. Nik pesatzen dut eta berriro esango dizut, momentu honetan pensatu behar degula zein dan benetan denok aurrean daukagun egoera eta ze eragina izango duen Espainiako gobernu atzerakoia eta ultraeskuinekoa guregan, hemen, Euskadin. Eta ni pentsatzen ari naiz hezkuntzan, pentsatzen ari naiz euskeran, pentsatzen ari naiz zenbat gauzetan orain arte hemen konsensu akordio handiak egon direna gure artean, ea hoiek desegin egingo direla momentu honetan. Orduan kontuz asko dago jokoan, ez bakarrik Espainian hemen ere behitu adibidez zer gertatzen ari da Valentzian elebitasunarekin.
Orduan, horrelako atzera pausoak ez da bat, ez dugu onartuko. Orduan, kontuz hemen ere. Ez da, ipatzen genuen lehenxago ez Eusko Jaurlaritzak aste honetan ataratako, inkesta galdeketa horien emaitzak, eta hor tartean, bai aldaketa, hainbat aldaketa agertzen dira, baina bat badugu Gipuzkoan bertan, nola PSek, aukerak dituen Unidas Podemosen ordezkaritza bat, kentzeko nola erreparatzen diozu honi, izan ere, badago itxaropenerako asko. Bueno, nik ez nuke esango PSek kentzen diola. Ezer sumarreri. Ustez, biztanleen bozka soberanoa da, eta biztanleek erabakiko dute zer egin, bere bozkarekin. Hemen ez da kendu edo ez kendu, baizik gehitu egin behar dugu. Nik hori oso garbi daukat. Orduan, nola ikusten nik, inkesta bat da. Indarra ematen duela, nei pertsonalki, bai. Nik, eta kizun bezala, kongresuan egon naiz, azkeneko hilabeteetan, izugarrizko bizipena izan da, eta gustatuko litzaidake berriro jutea, batez ere, Gipuzkoarrak eta Euskaldunak ordezkatzeko, nola ez. Baina nik ez dute ikusten kendu edo ez kendu, baizik biztanlerien bozka mobilizazioa eskatu nahi dut, jendea ondo pentsa dadila zer dago jokuan eta bere kontzientziarekin pentsatu ondo zer bozkatu behar duen. Ipatuzu inoiz ere ez, ziklo berri baten eskarian nabari daitekeela herritarren artean? Gerta daiteke, hori konfirmatzeke dago, baina garbi dago Euskadiko biztanleriak nolabaiteko apostu bat egin baldin badu, eskerrerako apostu bat egiten ari dela, eta hori nabaritzen ari da, orduan, hor berdin egon daiteke ziklo berri bat, edo ikusiko dugu, baina, gerta daiteke horren atarian egotea, Ipatzen zenuen nola azken denbora honetan kongresuan bertan izan zaren, Elorza ordezkatzeko joan zinen bertara, konta iguzu nolakoa da bertan egotea, zer balorazio egiten duzu orain artean bizitakoaz? Balorazio pertsonala ezin hobea da, izan da izugarrizko erronka, polita, eta asko ikasi dut, jende asko ezagutu dut, izan da paregabea, izan da privilegio bat, eta ohore bat Gipuzkoarrok ordezkatzea. Eta gainera izan dut aukera, hemizikloan hitz egiteko, eta oso, zakit nola esan, ilusionantea, eta politikoki baita ere. Politikoki denok dakigu azkeneko hilabeteak oso korapilatsuak izan direla, zentsura mozioa tartean egon da, botazio batzuk oso korapilatsuak egon dira tartean, baina izan da bizipen izugarria. Hala ere taldak berak PSOek egindako lana zer nabarmenduko zenuke nahiz eta horixe esaten zenuen bezala garai korapilatsuak ere izan diren. Nabarmenduko nuke 200 lege baino gehiago, pasa direla, gehiengo progresista batekin kongresuan. Lege guzti hauek izan dira agenda soziala, nunbait, eta lehenetsi egin duten legeek. Denok dakigu ze legealdia izan dan, pandemia, gerra, Ukrainiako gerra, oso zaila, baita ere oposizio bat, izugarrizko oposizioa, hau da, oso gogorra, oso bortitza, gogorra baino gehiago bortitza esango nuke, eta akordiotara iristea oposizioarekin ezinezkoa izan da, nahiz eta estatu asuntutan ere, beraz, egoera korapilatsu horretan 200 lege pasatzea, lege oso importanteak nik azpimarratuko nuke pentsioen jasangarritasuna eta rebalorizazioa, aipatuko nuke etxe bizitza legea, aipatuko nuke ere eutanasia, eta aipatuko nuke hezkuntza legea, ni hezkuntza mundutik nator, eta hezkuntza legean ustez instrumentala izan da, batez ere, lanbide heziketaren arloan. Orduan,
nire ustez agenda, eta gero gobernuak hartutako neurri sozialak, ez? Baina agenda nire ustez oso positiboa da. Bai, ez, gainera aipatzen zenuen ez, ehunka lege aurrera eramandakoak eta guztiak herritarren bizitzako hobetzera bideratutakoak, beraz gizartean, ez, azken Pedro Sánchezen azken gidaritza honetan gauzak aldatu dira. Hori bermatu genezake ez da? Gauzak aldatu dira gizartean bertan. Nire ustez, gizarteak ikusi du badaudela bi era desberdinak krisialdi baten aurrean, ez? Gogoratu lehendabiziko, azkeneko krisialdian, Rajoy gobernuaren egindako murrizketak, murrizketak, sanidadean murrizketak, hezkuntzan murrizketak, leku guztietan pensioen hutsa famatua desagertu egin zen, Zapatero lehendakari horiak bete eta utzi zuena. En fin, biztanleria izan zen krisialdia ordaindu zutenak, ez? Kasu honetan desberdina izan da. Gobernuaren jarrera izan da biztanleria babestea. Eta hori nire ustez ikusi egin da. Baita ere esan beharra dago, Europatik etorri den Europako jarrera ere desberdina izan da krisialdi bakoitzean. Oraingo honetan nire ustez Espainiako gobernuak eta Portugaleko gobernuak ere asko eragin handia izan dute krisialdi hau nola enfokatu den eta ze politikak aurrera eraman diren Europatik batez ere funtsak, ez? Europatik etorri diren funtsak. Eta, ikusi beharko genuke Alderdi Popularra eta Voxeko gobernu batean Vox anti-europearra izan da, beraiek aitortuta, ze nolako jarrerak eta ze nolako politikak eramango lituzkete Europan, eta ze nolako borroka egingo zutenan gure alde, ez? Hori ikusi beharra dago. Hasieran ere hartarazten zenuen, ez? Etor daitekeena talako eskema bat gailenduko balitz, ez? Egia da, gero ez da gehiago entzuten dugula ez krisi anitz baten garaian bizi garela, beraz PP edo PP Vox bat, ez? Agertuko balitz Espainiako gobernuan garaie, iluntasuna baino ez litzateke etorriko? Nire ustez bai, eta nire ustez ere biztanleriak, hiritarrak ikusten ari dira hori, ez? Eta nire ustez nik esango nuke mundu moderno hau edo gure mundu hau, mundu garaikide hau ez dutela ulertzen. Beraiek nahi dute bueltatzea, ez dakit zen olako garaiteetara nun mundu ideal batean, inoiz ez dela existitu, batera nahi dute bueltatu, egiaz betetako edo zertezak betetako mundu batera, hori ez da existitzen, zuk esan dezun moduan, gaur egun zalantza ez beterik mundu batean gaude, eta krisialdi bat eta bestea etorriko zaigu aldaketak etengabe ematen ari dira, digitalak, gizartean, hor daukagu multikulturalismoa, hor daukagu inteligentzia artifiziala, hor daukagu zenbat gauza, eta horiek margultasunarekin eta baita ere etorkizunaren zentzuarekin begiratu behar zaie eta aurre egin behar zaie. Nik ez dut ikusten hauek kapazitatuta horrelako mundu batean, lidergo bat eramateko. Hauek atzera begiratzen dute eta aurrera begiratu behar da. Ez hortxe mezua eta tarteka aipatzen genuen, ez? Azken hilabeteak nola izan diren politikoki korapilatxoak eta hor baitartean aipatzea, ez? Jende asko harrituta harrapatu zituela, ez? Pedro Sánchezen azken iragarpena nola hauteskundeak aurreratzeko, ez? Hartutako erabakian berresten zarete? Bai, noski baiet. Garbi dago egoerak eskatzen zuela, hau da, ez bakarrik barruko egoera, baizik Europa mailako egoera eta aurrean ditugun erronkak, ez?
batzuk ja komentatu ditut, orduan egoera argitu beharra zegoen. Zer nahi du biztanleriak aurrera jo, gobernu progresista batekin eta agenda soziala indartu eta ekonomia modernizatu eta aurrera jo, era ekitatibo batean, edo nahi dugu, esaten dana más de lo mismo, ez? Ezagutzen ditugun politika jendeari erreparatzen ez diotenak, eta errezeta ekonomikoak ez dakigu ezerre, ze politika ekonomikoak eramango ditu aurrera Alderdi Popularrak Voxekin. Ez dakigu, bakarrik dakiguna da, santxismoa indargabetzea, edo derogatzea. Hori da dakigun gauza bakarra, eta gero, orain bi gauza dakigu, beste bat badakigu, Alderdi Popularra Voxekin akordiotara iritsiko dela Espainiako gobernurako, bai edo bai, gaur bertan esan du Núñez Feijóo jaunak. Orduan, badakigu zer daukagu tartean eta zer dago jokuan. Ja da badagoela kezka ere ez nola udaran badiren, ez? Bai agenda oporretan izango den, abstentzioa ikusi dugu ez azken urteetan de facto gora egin duela, nola erreparatzen diozue horri? Nik konfiantza handia daukat jendearen erantzukizunean. Eta ni, mugitzen naiz denok bezala, ez? Kalean, dendetan, lagun artean, eta nik kezka handia ikusten dut eta bildurra ikusten dut. Preokupazio handia. Eta, pentsatzen dut jendeak, ondo pentsatuko duela, oporrak egiteko badago denbora, korreoz boskatzeko baita ere, egin daiteke, inongo arazori gabe, naiz eta batzuk esandakoak, berez nik mobilizazioari deituko nioke. Beraz, zalantzati denari oraindik ere arrazoiak nahikoak eman dituzu dagoeneko, ez? Bozka emateko alare zalantzati denari zer mezu helaraziko zenioke? Hori, ondo pentsatzeko, zer daukagu jokuan eskutartean. Edo aurrera jotzea, agenda sozial batekin, ekitatean, hau da, berdintasunean denontzat, eskubide berdinak bermatzen denontzat, ekonomia modernizatzen, reforma laboralean sakontzen, kontratu indefinidoak edo mugagabeak, baita ere eskutartean gelditu zaigu legealdi honetan paridade legea, hori emakumeentzako oso importantea izango da, soldata arrakalada eta kristalezko zapaiak apurtzeko, eta emakumeok gea biztanlearen erdia, baino pixkat gehiago, berez nik emakumeen mobilizazioarekin oso optimista naiz, eta hori, ondo pentsatzeko eta mesedez juteko bozka ematera. Momentuak eskatzen du. Gero bukatu baino lehen aipatzea, ez, nola, bete, ez, korapilatzu ez aritu garela, ez, gertutik jarraitu behar izan duzu ere, sumar indartu arteko ibilbide guztia, ez, ikusi dugu prentsa orokorrak, nolako interesak izan dituen ere, eta tira, ez, ikamikak askotan, nola handitzen diren baitaren, nola bizi izan duzu ezuek prozesu guzti hau? Ni pertsonalki preokupazioarekin, esaten nun denbora pasatzen ari zala, eta akordioa batzutan, beraien arteko akordioa, ikusten zan pixkat urruntzen zala, ez? Baina, azken funtsean lortu dute, ni asko postu naiz, eta nik badakit presidenteak Pedro Sánchezek berak ere pertsonalki asko postu egin dela, eta alderdi sozialistarentzako da importantea baita ere sumar bere ordezkaritza izatea. Ze, eszenatoki berri honetan garbi ikusi dugu akordiotara iritsi behar degula, eta gu beti egon gea prest akordiotara iristeko gure programa ulertzen eta asumitzen dutenekin, hau da, ezkerreko indarrekin. Eta benetan akordio programatikoak importanteak izango dira.
Ez izan ere aukera bat ere bada, ez? Orain arteko gobernu formatua mantentza hurrengo 4 urteetan ere. Ba hori da guk aurrean daukagun eszenatokia guk ateatzen gea irabaztea, hori garbi dago, baina baita ere errealitatea badakigu zein dan. Ordun garbi esan du baita ere gure presidenteak akordiotara iristeko Yolandarekin prest dagoela. Honekin bukatu baino lehen aipatzea ez, nola tiratzera kontaketa hastear badago, hauteskunde egunerako, eta kanpaina hasiera okerrez nabil, hemen Bizkaian egingo duzue, Bilboko Itsasmuseoan, hemen alboan hain justu ere, ez, beraz bukatzeko ez izango da bertan gailenduko den mezua. Aurrera jotzea edo atzera jotzea. Hori da, daukagun dikotomia. Hori izango da. Eta nik, neuk, esango menuke, behar degula Euskadi hoberen bat, Espainia hoberen baten barruan. Eta hori izango litzateke nire mezua. Premisa horri iritzita hemen utzi behar dugu gaurko elkarrizketa. Maria Luisa, mila esker gurekin tartetxoa gaur hartzearren. Urrengora arte. Urrengo arte, nahi ezun arte. Eta orain jarrian eguneko solasaliarekin bueltatuko gara. Kaixo, gu piztia gea. Eta gure kanta sarrenan. Bideo barrizena. Beltza. Ikusi Amaika telebistan.
Bada ordu bata pasata iritsi da gaurko solasaldiari heltzeko gunea, horretarako menditu talbo banatan, Marisa Barrena, eta Jose Ramon Becerra ondetorri, biak gurera. Eta hasteko Frantziako turrari erreparatuko diogu, izan ere Jaurlaritzak egindako inbertsioak eta gero balorazioa ere egin duen, badaukagu justu bideo bat, beraz ezer baino lehen entzungo ditugu ordezkariak eta iritziko diogu gaiari. Esan dezakegu, Euskaditik ezin hobeto egin diogula aurre erronka horri. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzaren izenean zoriondu nahi ditut, larrialdiei aurre egiteko euskal sistema osatzen duten talde horietako bakoitza eta guztia. Eskerrik asko. Azkenik, herritarren erantzuna ere eskertu nahiko nuke. Alde batetik, tur lagunen lan altruista eta eskuzabala. Eskertu, egin behar da benetan garrantzitsua izan baita segurtasun operatiboa osatzeko. Nahikoa da gogoratzea, nola zegoen gure gizartea orain dela 30 urte. Nahikoa da gogoratzea, ze egoera bizi izan genuen turrak 1982an Donostian hasiera izan zuen garai hartan, eta ikustea gaur nola dagoen gure herria, zer irudi ematen duen, nola eraikitzen eta indartzen ari den elkarbizitza eta konbibentzia gure artean, eta uste dut hori adierazteko modu egoki bat izan daitekeela, tur honen irteerak izan duen atxikimendu izugarria. Atxikimendua batetik, bestetik izan duteko problema ezberdinak, ez da gizuek zer balorazio egiten duzuen azken 3 egun hauetaz. Bueno, ez dakit, nik uste dut Erkorekak esan duena arrakasta itzela edo, arrakasta izan dela uste dut, ez? Itxura batean behintzat, aurreko egunetako ikusita, polido joan zen, ez? Gauza asko etortzen dira burura turra ikustean, ez? Alde batetik emozioa bai, ez dakit herritar gisa emozioa sentitzen da, txirrindularitzak gure gizartean daukan garrantziagatik. Beste alde batetik, ezin ahaztu 12.000 euroak, ez? Horkle daukagun 12.000 euroak ere ezin dira ahaztu, baina eta gero, Erkoreka, zelanbait arrakasta itzela hori esaten duenean, ikuste dut bere gestioa, bere kudeaketa ere, zelanbait ez dakit, justifikatu, zuritu edo egiten duela, ez? Baina, ahaztu barik beti bere beste aldea ere, ez? Gero, ikerketa egingo dugu, arrakasta, baina ikerketa, ez? Biak, ez? Ikerketa bere egingo dugu, gertatu diren gauzak, jakiteko non dirora joan diren, bai pintxasoa direla, edo gero jarri zuten boikot hori ero, Morgan gertatu zen boikotari, eta gauza asko etortzen dira burura, ezta? Baina, alako postasun kolektibo bat bizi izan genuela, iruditzen zait, gero burura etortzen diren beste ardura guztiekin batera, Denok genekien turra arrakastatsua izango dela, beti hemen buelta den moduan, txirrindularitzako dagoen zaletasuna ikusita, jendeak txirrindulariak ikusi nahi ditu, eta txalotu nahi ditu, eta zaletasun hori adierazi nahi du. Ikuspuntu horretatik, instituzioek baliatzen dira horretaz, bere irudia goraipatzeko edo, haiek beraiek, denok dakigu jendeak txirrindulariak ikusi nahi zituela, bere zaletasuna eta bere posa eta bere sentimendua eta baita ere euren aldarrikapenak adierazi nahi zituen, ezta? Ikuspuntu horretatik, nik uste dut herri bezala irudi polita eman dugula, geure zaletasuna eta geure kiroltasuna adieraziz, eta gainontzeko kontuak, instituzioen balorazioa edo
hortik ibili diren gertaera latzak edo txikiak edo anekdotak dira. Gero, nik uste dute, zelanbait gure izaera agertzeko aukera bat izan dugula, ez? Gure izaera edo, baita gure hizkuntza bera ere agertzeko, ez? Nik esate baterako estrainaldian edo irekiera ekitaldian, Busabiaga, hain ondo hitz egiten entzutea, hain dotore, hain ez dakit gure hizkuntzan, ez? Iruditu zitzaidan hori munduan hori ikusten bada, munduan gure inguruko munduan lehengo, eta gero mundu zabalean ez, uste dute hizkuntza aldetik ere badeukala garrantzia ez, askok besatu den, eta euskaraz egiten dute, hori nik inguruan bere ikusi dut, ez, eta gero mundu zabalean besuposatzen dut horrek bere garrantzia daukala, ez. Beste gauza batzu, gabezia dude barik etortzen zaizkigula burura, ez da? Nik ikusi ditudanean, 3 egunetan, 4 berri emaile horiek, hain ondo hitz egiten duten gizon horiek, baina 4 gizonak, pentsatu dut, emakumeren bat ere agian egongo da honetaz dakiena, ditua, ondo hitz egiten dakiena, ez? Hori burura etortzen diren gauzak, ez? Baina gero esaten duenean Erkorekak edo Bingenek herri gisa ondo erantzun dugula, barik, ez? Herri disiplinatua ere bagara, eta gero dei bat ere eginda askotan edabideetan eta txirrindulariken batera hariniketan ez egiteko, haiekin batera, ze horrek oztopatu egiten duela haien martxa, eta salbuespenak salbu nik uste hori bete dela beste karrera edo beste zer batzuetan ez bezala, ez? Hori nik gutxi ikusi nituen hariniketan. Baten bat, azkenean ez dakit emozioak eraginda edo, baina nire inguruan inorrenuen ikusi adibidez hori egiten, ez? Uste dut, jakin dugula erantzuten, bestetan dakigun bezala, ez? Bai, gainera zaletasuna horretan adierazten da. Zuk ikusten baduzu Turrean, Pirineoetan edo Alpeetan, hainbeste pertsona zoratuta edo, hemen ez da gertatzen, txakur batekin egon zen gertaeraren bat, baina hori jendeak badaki nola animatzen, txirrindulariak errespetatzen, bai? Ikuspuntu horretatik denok genekien arrakastatsua izango litzateke Turra. Erkorekarik gabe edo ertzaintzarik gabe. Ikuspuntu horretatik, denok gaude pozik, herri bezala eman dugun irudia polita izan delako. Baina herri bezala konportatu gara ondo. Eta irudi hori ere ez horrela izan zen, eta ikusi genituen beste hainbat eta hainbat ikurrina ere bidean, eta horrez aritu zen gure esku buru belarri lan horretan ere, eurek ere egin dute balorazioa ez, naizta gogoratu duten gaurko egunean, okerrezan hil zuberoara bueltatuko dela, Ipar Euskal Herria bueltatuko dela Turra bera, eta gure esku besteak beste ez, bidaso aturrak pasatu behar zuenean, bertan ekitaldi bat egin zuen, saiatu ziren ez, zubi, famatu hori zeharkatzen, ez zuten lortu azkenean, hala ere ez, horre ere bazuten mezua zabaltzeko, ez, nola zubi bat baden, baina ez inoren eskubideak eta antzekoak urratzeko, ez, baizik eta ez pertsonentzako zubi bat izan behar dela, ez dakit ikusi zenuten kalejira hura. Bai, ikusi nuen, nik uste dut gure eskuk egin duela alegin handi bat, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko, eta ez dakit kasualidadez izan zen, edo despistez, baina ikusi genituen politikari batzuk ere, gure eskuren egin dituen ikurrinekin, ez dakit eureak ingo dute zergatia, eta ni bentzabiltza posgarri izan zen, ikustea hori, munduak hori ikustea, ez? Eta zuk esan duzun bezala, gaur gure eskuk egin du deia, zuberora jateko, ez? Azken finean, 7 probintzien edo 7 herrialdeen aldarkapena egiteko, esateko herri bat gara, baina ez gara herri bat, ez gara bakarrik arkidegoa, ez? Gara beste herrialdereke bat daude, Euskal Herria direnak, eta nik uste hori garrantzitsua dela. Zubian egin zuten, gerraldi hori garrantzitsua izan zen. Eta milaka ikurrina banatu ditu gure eskuk,
eta ez gure eskuk soilik, bankuek ere banatu dituzte ikurrinak, eta gero etxean geneuzkan ikurrinak ere atara ditugu, astindu ditugu, betidanik etxean ditugunak ere astindu ditugu, eta orduan nik uste horrek sortu zuela lehen esan duan bezala alako postasun bat, batez ere, niri sortu zidan ikurrina aurrenak ez dakit, nostalgia, guk gaztea ginenean, debekatu eta zegoen ikurrina, eta orduan zenbat ikurrina josi genituen etxean, ateratzeko manifestazioetara eta barrez, eta tokidan ipintzeko, eta gure amak esan zuen, eta orain eman egiten dituzte ikurrinak, zenbat josi ditugun etxean, eta esan ni pentsatuen, zenbat josi ditugun, eta batzutan kendu egiten zizkiguten, edo erre, edo, Eta, inbeste ikustean, eta ez soilik ikurrinak, gero, beste herri aldez, zapalduetakoak ere ikusi ziren, banaka bat, baina ikusi ziren Saharakoa, ikusi ziren Maputxeena, Bretoiena, eta, Kataluniakoa, Kataluniakoa igual oituago gaude, baina Kataluniakoa, bai, egia da. Herri zapalduetakoak ikusi ziren da. Gero nik herrian ikusi nituen, kolombiarrak, euren ekipoa, euren lurraldeko animatzen, euren banderarekin, eta, horrek moten du, ez? Ez hori da benetako herria, pasaden astean ez dakit Erkorekak edo Zupiriak zan zuten, herri bezala, irudi polita eman behar genuela, eta nik pentsatu nuen, eman behar dugun irudia izan behar da garena, daukaguna, benetakoa, ez postaleko irudia, bai? Eta, benetako irudia da, bakoitza bere aldarrikapenekin eta bakoitza bere nortasunarekin. Atletikeko kamisetak edo errealeko kamisetak ere ikusi ziren. Bakoitzak bere nortasuna adirazi behar du, eta hori da geure benetako herria, eta herri bezala, eman dugun irudia izan da, jatorra izan da benetakoa, izan da bakoitza bere nortasunarekin, baina guztiak animatzen, batzuk nalanjaz, eta beste batzuk ikurrinekin, eta animatzen, posik, eta, Gero, nik instituzionaldetik esango nuke, agian garrantzi handi eman zoiola irudi, baina irudi postal, postal irudiari, eta hor badagoen, ni behintzat, sortzen zaidan keska batez. Turismo erakartzeko ezote dugun edo ezote duten agintariek gehiegi egin, ez? Irudi, egia esan, zoragarrek ikusten ziren telebistan, eta irudi hori saltzeak, alde batetik turismoa ekarriko digu, baina gero turismoa ondo kudeatzen ez badugu, gertatuko zaigu, gertatzen ari zaigun, ez? Aztelu gatxera ezingo garela joan hemengoak, etorriko direla ez da ginen, gu ezingo garela joan, edo tabernetara ezingo garela sartu pintxo bat jatera oso garesti dagoelako, edo etxe bizitzarik ezingo dugula erosi edo alokatu betiko tokietan. Turismoa kudeatzeak gero ekarriko du, ez? Turismoa etortzea ez dut txartu ikusten, baina turismoa ondo kudeatzen ez badugu, horrek zer ekar dezak, ez? Ikusi nuen irudia saltzazu dinozuna bai, herri baten irudia, herri baten emozioa, herri baten ez dakit, ez? Bolkatzeko gaitasun hori, ez? Erantzuteko, eta azken eman txirrindula ditzan maite dugunok hor agertzeko, baina gero beste hori ere nire geratu zait hor barruan, azken finean, paisai baten atzean jendea dago, eta han bizi den jendea bere bizitza badauka, eta gu turistok bezala ikasi behar dugu joaten garen leku bakoitzean, han badagoela jendea, eta bere bizi modua urratzeko arriskua badagoela turismoaren eskutik. Eta, turista izatea gustatzen zaigu, aitortu behar da, ez? Baina arduratsu. Hori da. Aipatu gulen tarteka nola Hendaia eta Irun arteko oinezko zubia berriz itxi duen turra eta gero Frantziako gobernuak berak, ez? Alaxe eslatzen zuten, bai alde bateko zein besteko alkateek, badaukagu, ez? Udane arbeo den hitzartze bat horixe azaltzen, beraz entzun dezagun. Esiak jarri dituzte berriro Bidasoako abenida zubian uztailaren 3an ireki zuten, baina 24 ordu iraun ondoren berriro itxi dute. 24 ordu besterik ez du iraun izan ere, turra igarota berriro ere langilek esia jarri dituzte Frantziako poliziaren begiradapean eta oinezkoak ezingo dira berriro ere hortik
pasa testuinguru honetan haserre daude bi aldeetako Irungo eta Hendaiako alkateak eta elkarretaratza deitu dute. Ostiral honetarako izan ere adierazi dute iraingarria eta lotsagarria dela pasabidea eta Beneako zubia ixtea. Tira esaten genuen, gero badago, turra pasata gero inpaktu ezberdinak batzuk bota ditugu eta hause bada beste bat. Postalaren atzean, gero, benetako bizitza geratzen da, eta, postalean agertzen da, turraren eskutik ez dagoela mugarik, Espainia eta Frantziaren arteko elkartasuna, eta ez dakit zer, eta ez dakit, baina, gero, horren atzean zer da? Biharremunean, gainera, hori, esiak badaudela, jendearentzako esiak badaudela, komertzio egiteko ez, baina jendearentzat, pertsonentzat bai, eta hori da, tamalgarria. Arrunten entzat, ez da? Bai. Pentsan dartuen entzat, eta gainera, lehio bakarra edo irekitzen zaidanen momentu honetan da, alkateak behintzat irmo salatu dutela, ez da? Bi aldeetako alkateek, esaten dute gainera, adarri jotzea eta provokazio esaten dute izan dela, ez? Eta, eta elkarteratze bat deitzea, alkateek eurek ere elkarteratze bat deitzea, pauso bat izan daiteke, baina, lotsagarria ez horre, lotsagarritik pasatu egiten da, ez, gertatu denak, ez. Eta kontuan izanik gainera, zubi hori itxita egoteak nolako eraginak izaten dituen, ez. Zubi hori itxita egoteak batzutan zenbat hildako sortu dituen, ez. Ibaiaz pasatzen direlako, eta pasatzen saiatzen direlako, ez. Eta, zubi hori gainera esaten dute, gerra garaian pasatu zen zubi horretik jendea, Frankoren garaian ere pasatzen ginen batzutan. Dinot, orain hori gertatzea, zineztezina da. Zuk aipatzen duzuna, ez? Erosketak egitera, badago aukera. Frantziako poliziak ona etortzera, ez dago inolako oztoporik, baina pertsona arruntak bakarrik ibiltzeko edo pasatzeko edo migranteek, hori da. Horretarako bai. Azkenean, oientza dago oztopoa batez ere, oiengan pentsatuta dago oztopo hori, ez? Dakigu, oztopoa direla eta hori salatu behar duguna. Bai. Ez, Irun aipatu dugula azken astean ere izan da albiste, ez, alardeagatik, ospatu indelako alardea, eta bertan ikusi genuen, ez, lehenbizikoz alkatea balkoian alarde parekidea agurtzen, ez, guztizko, iritziak sorrazitu honek baita ere, eta honetaz apartera aipatzea nola Hondarribiako alkatea baita ere, ez, azken hilabetean albiste izan den, ez, proposamen ezberdinak agertu dielako herrian, beraz, biei heltzeko badugu kameraren beste aldean Jaizkibel konpainiako Izaskun Larruskain. Kaixo. Eguerdion, bai, tira ez, aipatzen gebiltzan nola Hondarribian ere ez, alardea azken hilabeteetan albiste izan den, hortartean bai izan zela ez, azken albistetariko bat alarde fundazioari konpainia misto bat sartzeko proposamena agertu zela herrian bertan, hor besteak beste autokritika egiten zitzaion Jaizkibel konpainiari baita ere, ez dakit nola jaso zenuten berri hau? Guk autokritika ja aspaldin genuen. Bain dela urte batzuk, kakotxen artean barkamen askatu genuen, ez genuen armatu urtearekin. Uste dut oso aurrerakoiak izan ginela bere garaian, pentsatuz herria eta dena presegola emakumea parte hartzeko, eta biztan da ez genuen asmatu. Baina hortikan aparte, nik uste dut ere, ez zauten dira zute? Bai. Ez dut onden zuten, barkatu. Hortikan aparte, edozein esaten badu gure herrian, emakumearen parte hartzen alde dagoela, gu ondo hartzen dugu. Ikusten dugu, darama urteak ere esaten herria aldatzen ari dela, gu ja sumatzen dugu, nabaria da herriaren aldaketa, etzen aldaketa ematen udalan, binon herrian, bai. Orduan, agente desberdinak agertu dira, join dela 4 urte, 5 urte guztion alardea, eta orain momentu honetan beste agente batzuk agertu dira, zaindua deitzen diren talde hori, eta denon artean nik uste dut, erresago izango dugula zerbait lortzea.
Ez, izan ere albiste hori jakin eta segidan aipatu zenuten ez, pozgarria bazela, proposamen ezberdinak mahai gainean egotea ez, eta badela momentua aipatzen zenuen orain ere ez, horiei bide emateko zuek ere 2021 uztaian ez, Alardearen 22. konpainia izateko prest zeundetela ere esan zenuten, hortik bada bidea beraz egiteko uste duzu urratsak eman daitezkela zentzu horretan? Bai, gu urte horretan ikusita ez genula aurrera pausurik jasotzen, ikuste genuen dena zela pixkat, pues como el día de la marmota, ez da? Urtero, berdin, mugitu bar ziren fitxak ez zirelako mugitzen. Orduan, hausnarketa bat egin ondoren, Jaizkibel barruan hausnarketa egin zuen, lanketa batzuk egin genitun, eta ikusi genuen bazegoela momentu proposamen hori helarazteko, ez? Guretzako etzen erresa esatia alarde tradizional horretan den bezalakoa parte hartzeko pres ginela, bino erabaki genuen herriak ere merezizula beste behin ere guk amore ematea eta esfortzi hori egitea, eta ikusi genuen pres ginela 22. konpainia izateko, sartuko ginela alardean, eta pauso hori eman genuen. Esan behar deguna da ez degula inungo erantzuni jaso, ez udalarena bere garaian, ez alarde fundaziora, ez inorrena. Guk hor plazaratu genuen, eta orain jaso deguna da, beste proposamen berri bat, pixkat joaten dela gure hilotikan, ez? Konpainia misto bat sartzea alardean. Orduan, berriro gaude gauza berdinakin. Emakumeak parte hartu behar du herriko jaietan, hori garbi dakagu, eta zorionez, herritarrok gehiengoa, orain bai gehiengoa garbi dauka ere. Izan ere alkatetzan aldaketa eman da Ondarri bin, ez? EAJak hainbat urtez izan du bertan gidaritza, aipatu duzu, ez? Tarteka zer eragin duen horrek esaterako herriko jaietan, orain Abotsanitz taldeko ordezkaria dago udalaren buruan, eta taldeak argi adierazi izan du, ez nola alardeak publikoa eta parekidea izan behar duen aldaketak espero dira, irailera begira? Lehenengo aldaketa izango da, alkateak harrera ingo digula. Abotzaniz dara maila urteak harrera egiten, eta orduan, hor dakago aldaketa bat, udalan ja dago aldaketa bat, eta nik uste du baietz. Baina, klaro, ezin duguna da, pinpan, iritsi orain, eta dena konpondu urte batean, egondu denean, hainbeste urte esar mugitu gabe. Gauzak pazientziakin hartu behar dira, aurrera pausoak eman behar dira, eta nik uste du borondatea dago, eta borondatea dago, gauza lortuko direla. Ez, beraz, aldaketa horien esperoan aipatu zu ez nola bai ala bai alkateak harrera egingo dion konpainiari, eta esatea ere ez, justu horrexek eman dituela hainbat eta hainbat titular azken astean Irunen bertan, ez nola erreparatu diozue Jaizkibeletik, ez, Irungo titular hauei, ez nola alkateak lehen bizikoz, hilkoira atera den alarde parekideari harrera egitera. Nik uste hau tristea dela, zen hainbeste urtetan ez du Irungo alkateak ez du fitxa mugitu, eta orain garbi ikusi dunean, Ondarbin fitxa mugituta dagola, orduan izan du nile misi. Hori da triste alde betetik, eta bestia da bakarrikan izan delako keinu bat, zenbeste guztia ez du aldatu. Osea, horratera da argazkian, ez da gai izan gesteko eta herriko bandera emateko alarde parekideari, orduan, keinuak importantia dira, binon keinuak fundamentuakin. Eta keinu guztian atzetikan egon bar dire pausoak finkatuta. Ikuste dut aurten keinu txikia jasoko ditugula, ziur nago, eta keinu txiki horiek oso importantiak izango direla guretzako, eta bidea irekiko dutela. Eta orduan, hor dago aldea, batean izan da argazki bat, eta gure herrian emango dena ez da izango argazki bat. Izango dira benetazko keinua, benetazko pausuak, denon artean bidea bilatzeko eta konponbidearen urratsak finkatzeko eta jartzeko. Orduan, hor dago aldea. Bai ez, eta alaxe izan dadila izaskun adi jarraituko ditugu datozenak, irailera begira hasteko, eta behin eskerrik asko gurekin tartetxo hau hartzearren, hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei benetan, mila esker.
Tira ez, hainbat gako ematen zituen ez, batez ere bukaera aldean ez Irunen eta Hondarribiaren arteko justu aldaketen bueltan ez, bai, aldaketak egon dira Irungo alardean, ala ere ez, Izazkunen arabera behintzat fundamenturik gabekoak. Bueno, nik uste dut, berak aipatu duen bezala, keinu bat izan dela. Keinu bat behar bada argazkian ateratzeko da dela, baina, bueno, pauso txikiekin batzuetan egiten dugu bidea, ez, pausoz pauso egiten dugu. Pausoak finkoa badira eta gero etengabea badira, ez, keinu bat izan da. Hala ere, irakurri duenaren arabera, da bera aipatu du keinuarena, ez, alkatean berak, balkoira bai irten zen, baina parekidearen aldeko desfilean antolak eta udalak ez du parterik hartu. Orduan, udala geratzen da kanpoan, ez? Gero bai, harrera egin du, lehenengoz, 25 edo 26 urtetan, bueno, pausotxo bat bada. Baina nik uste dut aurrerago joan behar dela. Ez dago eskubiderik, herriko jai nagusian, emakumeak plazan edo kalean tokirik ez izatea. Hori ezin da ulertu. Azken batean, emakumeok parte hartzen dugu, kale horrek ordaintzen be. Orduan, zergatik ez daukagu gero eskubiderik edo jaiak ordaintzen egia da, egiten dugu, eta orduan zergatik ez daukagu gero jaian parte hartzeko eskubiderik, jai nagusian. Gero jai txiki eta maiusten dizkidigute, baina jai nagusian euki behar dugu, gu gura nahi dugun eranez parte hartzeko. Eta nik, bueno, esanguratsuena edo itxarpentsuena egiten zait Hondarribiko alkateak esan duena, zuk aipatu duzuna. Publikoa eta parekidea. Publikoa eta parekidea bada, hori defendatzen badu benetan alkateak, eta hori aurrera ateratzen bada, erakundetatik hori ateratzen bada, herriaren edo emakumen guraria agertuta dago, agertu dugu behin baino gehiagotan, ez? 26 urtetan edo 25 urtetan hortxe, ekin da ekin. Nik uste dut, alkateak esan duena hori gauzatzen bada, ze, karo, zein da daukagun edo daukaten arazo nagusia Hondarribin, hori ez duela udalak kudeatzen, hori kudeatzen duela fundazio batek. Zertarako eta zergatik sortu zen fundazio hori nahi duten eran antolatzeko. Orduan, hori aldatuko balitz modua, esan publiko bihurtuko balitz antolaketa, horrek zeharo ekarriko luke, aldaketa handia ekarriko luke, eta nik uste du berak aipatu den bezala, herritar askok, herritar guztiek ez, jakina, herritar askok nahi dutela hori, eta nik uste dut emakumeak urtea daramatzagula, hori defendatzen, hori aldarrikatzen, eta hori borrokatzen. Eta pausoak eman beharko dira txikia badira ere, tentuz, eta beste talde batzuk ere agertu badira, zaindua edo beste talde bat ere agertu bada, alde, bueno, aurrera. Ez da berdina, ez da, baina jaizkibel badago, eta... Ez dira, bintzat, igertzen da hor gizartean bertan ez, jendartean aldaketa ez, jaizkibel bakarrik eskema horretan egotetik, nahiz eta beste proposamen ezberdin batzukin izan, ez, herritarren beste talde batek proposatzea, konpainia misto bat sartzea, fundazio horren barruan, eta hor bai ikusten dela ez, urteetako lanak emaitzak ematen dituela. Nik beti zuhurtasunez eman nahi dut nire iritzia gai honetan, ze tokiko iskanbilekin edo iskanbileen inguruan hainbat eta hainbat atal badaude eta baldintza badaude, kanpotik ez ditugula ezagutzen, bai? Horrezagatik, nik nire ideiak argi eta garbi dauzkat eta zureak bezalakoak dira, Marisa, baina jendeak, bertoko jendeak onartu behar du aldaketa, eta aldaketa hori onartzeko instituzioak ezinbestekoak dira. Zuk aipatu duzun alkatearen papera edo instituzioaren papera ezinbestekoa da. Eta ez bakarrik keinuak emateko, baizik eta baldintzak edo ezartzeko, eta ezarri behar da, publikoa eta parekoa. Horrela izan behar da. Gero, herriaren barruan, han bertan, eman behar dira pausuak hori konpontzeko, eta zorionez, ematen da, kanpotik ikusten dugu, pausuak ematen ari direla, hau konpontzeko. Igual kanpotik inoiz ez dugu lertu non zegoen zailtasuna egi bihurtzeko, gainontzeko herrietan
egi dena edo errealitate dena, ez da? Denbora bat pauso asko eman beharko dira, ez da? Nik uste pauso asko eta finkoak eman beharko direla, ze hor urteetan sortu den egonezina eztabaida zerreak ez dakite guzti hori, gero sendatzeko behar da, ungentu ona behar da, ez? Atentuz egin behar dela nik uste dut, ondo egin behar dela, eta, bueno, atoz gaude, ez? Publikotik egin behar dugula, baina gero herri eta familia batzuetan ere dauden, ez dakit, aserreak, eta horiek limatzeko denbora beharko da. Baina, beste arloetan ere izan ditugu horrelakoak eta gainditu ditugu, edo gainditzen ari gara. Orduan ikuste dut horrek ere denbora ere emango duela, denbora beharko dute, baina ni pentsatzen dut keinu horiek eta pauso horiek eta adierazpen horiek emango dutela frutua, espero dut, Eta zuk esan duzunaren aritik, niretzat azpimarragarriena da Jaizkibel konpainiatik egin duten hausnarketa. Ze, haiek bazuten eskubidea, baina onartu dute igual garai hartan oker zebiltzala bere eskubidea aldarrikatzen edo nola aldarrikatu zuten edo, eta niretzat txarlogarria da entzutea, bai, eskubidea bageneukan eta kanpotik denok egon gara haiekin, baina haiek ere onartu dute, sendatzeko bide horretan, onartzea igual ez zela garaia edo, niretzat, oso adierazgarria. Bai, nik ez dut pausoak ematea eta pausoak nola eman, ez? Gauza biak neurtu behar direla, ez da? Eta haiek zuke dinozuna, dos nago, ez? Esatea, adierazte, Bankorra izan da, harien aldetik. Hainbeste urte lanean egon ondoren. Eskubidea zuten eta eskubide hori guk aitortu diogu, ez? Baina, bueno, ez zuten denek berdin ikusten. Aipatzen duzuenez bai ala bai, errotikoa behar duela izan aldaketak izan ere, ezin genezake jarri fokoa legegintzaldi batean ze badakigu, ez? 4 urte eta gero zer gertatu daiteken. Hori da. Baina behintzat, nik lehen esan dudan, ez? Itxaropena, nire sortzen dit, itxaropen handia, Bai, eta gainera garai honetan, non estatu mailan ikusten ari gara feminismoaren aurkako hainbat eraso eta hainbat atzera pausu susmatzen ari den momentuan, hemen kontu bat bageneukan hori alarreekin, eta alarreetan ere konponbideak eukitzea eta aurrera pausuak ematea, kontrajartze horretan oso adierazgarria. Nola herri batean feminismoaren aldeko pausuak eman daitezkeela eta gizarte guztia, gizarte osoa bere babesa ematea aldaketa horiei. Bai, eta urteetako lanaren fruta ere bada, ezta, esan dut, Jaizkibelek urteetan, Jaizkibelek eta feminista asko urteetan egin dutela lana, ez? Orain esatea, behar badagoela beste modu baten egin beharko genuken, baina lana aitortu behar zaiela uste dut, egin duten lana etengabe urteetan, eta amore eman gabe, eta jasan dituzten eraso guztiekin, herri mailan eta lehen esan dudana, familietan, eta erakundeek bizkarra emanda, eta, nik uste gogorra izan dela haien bidea, gogorra, baina finkoa izan dela, tinkoa izan dela, eta lan horren fruto ere badela hau, ez? Ez dela batean erakundeak etorri direlako, edo alkate aldatu delako, ez? Badela, aitortu beharreko feminista horien lanaren frutua aitortu beharrekoa dela uste dut. Eta ikusiko ditugu ziur, laster albiste gehiagonen bueltan, merezango dugu tartea honi heltzeko. Eta hasieran turraren bueltan inbertsio ezberdinez aritu gara hitz egiten, eta bai aipatzea ez justu atzoko egunarekin jakin gendula 40 milioi euroko inbertsioa onartu duela Espainiako Kongresuak Urdaibain burutu nahi den proiekturako, tartean Guggenheim bat eraikitza ere badago hor, badaukagu Dane Arbeo kazetariaren bestelako azalpen bat entzungo dugu. Datorren legealdian Bizkaiko Foru Aldundiak izango den eginkizun nagusietako bat izango da Urdaibaiko Guggenheim museoari bultzada ematea. Orain Eusko Jaurlaritzak zein ekarpen egingo duen argitzea falta, bai Bizkaiko Foru Aldundiak baita Espainiako gobernuak 40 milioi euro bideratu dituzten honetan, eta aintzat izan behar dugu proiektuak orotara 130 milioi euroko aurrekontua duela.
Espainiako gobernuak 40 milioi euroko diru laguntza ematea erabaki du Urdaibaiko estuarioan garapen jasangarriko jarduera bereziak bultzatzeko ekintzak egiteko. Ekintza horien artean dago Guggenheim museoa izango dena, Bizkaiko biosfera erreserba horretan. Bilboko pinakoteka handitzeko proiektuak erreserbaren barruan dauden Gernikako eta Muruetako lurrak okupatzea aurre ikusten du. Urdaibaiko Guggenheim museoaren aurrekontua 130 milioi eurokoa da, eta EAJarekin lortutako akordearen ondoren iritsi da Madrildik azken albistea. 40 milioi euro emango ditu Espainiak Urdaibaiko natur balioak indartu nahian. Luzea izan da, egia esan, jendea implikatu, konbentzitu egin behar izan genduen, ministrea bera egon zan hemen, ze garrantzi eukan ekologia aldetik begituteko. Astearte honetan sinatutako akordioa Bizkaiko batzar nagusik berretsi beharko dute, eta Bizkaiko Foru Aldundia jakitera eman duenez, Guggenheim Bilbao museoa etengabe zabaltzaren helburua da besteak beste Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natura balioak indartzea. Lehengo industriako kalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten espazioak jarriz. Hitzarmenak zehazten du ingurumen jarduketek 63.500 metro karratutik gorako lurzoruaren deskontaminazioa, Muruetako itsasadarraren fluxu naturala lehengoratzea eta espazioak birnaturalizatzea ekarriko dutela. Bizkaiko Foru Aldundiak 40 milioi euro erreserbatu zituen bere aurrekontuetan. Handitze proiektuaren finantzak eta osatzeko, Jaurlaritza xede horretarako beste partida ekonomiko bat onartu beharko luke. Bingen Zupiria bozeramaileak diru laguntzaren berri izan ondoren egindako adierazpenen arabera, lakuak dagozkion konpromisoak hartuko ditu Guggenheim Urdaibairekin, definizioak aurrera egin ahala eta eskualdan dituen eskumenen arabera. Natura balioan jartzeko proiektua abiarazi gura duten, hala ere egia da, aipatzen zuen Aitor Estebanek, jende asko konbentzitu behar izan zuela, politika mailan nolabait esatearren, baina egia da, beste hainbeste jende ere herritarren partetik konbentzitzeko zailtasunak ikusten gabiltzala azken egunotan protesta asko egon baitira. Atzo, bera Esteban agertu zen atzo ere telebistetan, esan ez, lorpena, bere, zelan bai, bere edo bere alderken lorpen bat izan dela, 40 milioi horiek ekartzea eta, konbentzitzea, eta orain ikusi dugu bezala, ez da. Nik uste dut, Guggenheim baino lehen, Urdaibaik badituela beste lehentasun batzuk, ez? Ikusi duen, orain dela urtebete, ze arazo zeukan eskualde horrek, ura arazoa, ze ura arazo zeukan. Barkoan eramaten zen ura, behar esanetarako ura, ez? Hau da, arazo hori daukan eskualde batean, orain, batean, 40 milioi ekarri ditulako edo lortu dituelako Guggenheim bat sortzeko, alako arrokeriek, darretasunaz agertzea iruditzen zain diri, lotxagarria, hori, lehenko da behin. Uste dut eskualde horrek ez duela behar beste Guggenheimek, eta zuk aipatu duzun bezala, herritar asko movimentua badago horren kontrakoa, horri entzungor egiten zaiola uste dut erakundeetatik, behintzat EAJatik, ez dakit besteetatik, baina entzungor egiten zaiola. Orduan, uste dut, esan bezala, Guggenheim baino lehenagokorik badagoela hor, eta Guggenheim ekartze horrek sortuko lukeen lehen aipatu dugun turismo arazoa, ez dakit, herritarren ez dakit ingurumena bera nola zainduko den, horra aipatzen da bai, zainduko dela, baina nola zaindu daiteke eta nola kontrolatu, nola kudeatu horrek ekarriko duen turismoa, zelan geratzen daira Urdaibaiko biztanleak. Nik hori da lehenengo behintzat entzuten dudanean Esteban burura etortzen zaidana, ez da? A ber, zuk aipatu duzun kontua oso garrantzitsua da. Zeintzuk diren eskualdeko biztanleen beharrak. Eta aipatu duzu ura, nik aipatuko dut beste bat. Gazteentzako etxe bizitza merkeak. Orduan, mundu mailako museo batekin zenolako garapen urbanistikoa eta espekulazioa izango den eskualdean eta bertoko herrietan. Orduan, justu kontrakoa gertatuko da. Hango jendea alde egin behar izango du eta etorriko direnak izango dira dirudunak erostera, baserriak, lurrak, eta abarrak, ezta? Orduan, aipatzen dute, ingurumena zainduko da, baina eske
Urdaibaiko biosfera erreserban, zaintzen dena ez da bakarrik ingurumena, baizik eta ingurumena. Eta betiko giza jardueren arteko lotura, hau da, nekazal mundua eta ingurumena. Biak batera, ez bata ala bestea. Orduan, zuk kentzen baduzu lehen sektorearen jardura ekonomikoa eta sartzen baduzu turismoarena, geratzen zaizuna da bakarrik espekulazio urbanistikoa. Orduan, ez dute ulertzen Urdaibai zer den eta zen olako garapen ekonomikoa izan behar duen dauzkan baloreak mantendua izateko. Eta sartuko dutena da Bilbon edo Bartzelonan ikusi duguna. Hau da, kruzeroak etortzea, 3.000 pertsona autobusez autobus joatea, handik paseatzea, ez da ur botila ere erostea, eta akabo negozioa. Orduan, eta gainera, negozioa aipatu dut, baina negozioa egiten da diru publikoarekin. Ikusten ari gara, nola instituzio bakoitzak bere dirua jarri behar du, baina Guggenheimek zer jarriko duen, oraindik ez dakigu. Eta horrela denok egiten ditugu negozioak. Dituenak bakarrik erakundeena dira, erakundeen partidak. Eta berroi karri dituelako alako, zakidez, alako... Baina takilak horiek bai izango direla Guggenheim museorentzat edo fundazioarentzat. Esate bateko nekazaritza bizirik dagoen arlo bada, eta hori sementoz betetzen badugu edo horiek saltzen badira, ez dakit... zer esango dut, ikerilikok egiteko, hori gertatzen da aberatza datosanean, ez? Marisa, nik esango dizut, Gernikako piperrak. Sortzeko, zuk eman behar duzun lana, eta dirua, eta esfortzua, eta dena. Jartzen baduzu taberna bat, eta Gernikako piperrak Marokon egingo dira. Marokotik ekarriko ditugu. Eta hala da. Edo indabak. Hain gozoak direnak, inguru horretako indabak. Eta gero salduko diegu Guggenheim ikustera, etorriko diren turistei, bertoko produktu nagusia da piperra eta indabak, baina kanpotik ekorritako. Horrezegatik aipatu dut nik postaleko herria, saldu nahi diguten postaleko herria da, hori postala bat, besterik ez, atzean jendea eta jarduera ekonomikoa, benetako jarduera ekonomikoa ez baldin badago, ez du ezertarako balio. Postal hori erakutsi zuten lehengora itzuliz, ez? Turrean ere postal hori ikusi genuen. Urdaibaiz noa ikusi genuen, ze polita, ze derra, ez? Dinot. Airetik. Eta airetik, eta guk gutxitan ikusi ditugun irudiak erakutsi zituzten, ez? Itxasertzekoak, zegar hori espazioaz itxasontzian edo airetik ez duziz ikusten. Eta ni, Urdaibai zalea naiz, eta hangondartzoak gustuko ditut, baina baraje batzuk inoiz ikusi gabeak ziren. Bueno, munduko beste puntan ikusiko dituzte gu baino lehen, ez? Eta, nik uste dute hori, aztekeria badela, aztekeria ikaragarria dela, baina, badaukagu herri gisa horri erantzuteko gaitasunik, hor dauden mugimenduari erantzuteko gaitasunik, nahi batzuetan ikusten du sare sozialetan, eta deialdiak, baina nahiko motelak, ez? Nahiko motelari garela erantzuten iruditzen zait, ez? Eta gero alderdien aldetik bestet ikusten hor, ez dakit, ez? Eajak argi eta garbi esaten du, ez? Bera nahi duena eta bera lorpena, baina beste honek isilik. Eta hori da tamalgarrien. Claro, nik atzoen enuen besterik entzuen, ez dakit, ez? Eta ez dakit zer pentsatuko duten, zer uste duten, edo ni behintzat ez ditut entzun, Eta aipatu behar dugu, Estebanen iragarkia izan dela hauteskundeak hasteko momentuan, justu, Bere ez da hor moztu, ez du eskuitatu ezer, bere lorpen lez saldu hori. Orduan, berak argi dauka, hori egin behar dela, eta gainera nondi nora eta dena, hori dena daukate pentsatu, eta nik uste dut, zuk aipatu duzena, zenbat autobus ekarriko dituzten, ere pentsatu kalkulo egin daukiko dutela. Autobus eta errepideak beharko dira, eta betiko trena, hor jarraituko da hori apartatuta, eta bueno, hori da daukagun garapen modernoa, baina hori turistak desagertzen direnean eta joaten dira beste lekuetara, azken finean
lekuak dira modan jartzen dira eta gero desagertzen dira. Hori, desagertuko dira eta ez da geratuko. Ez turismoa, ez da nekazal mundua, ez ezer. Bakarrik, espekulazioa eta espekulazioaren ondorioz ez da ezer geratzen. Geratuko zaizkigu, sementoa, porlana geratuko zaigu. Askotan ez, alako iragarpenak egiten direnean ez ingurumena saintzeko eta biosfera aipatzen da, eta alakoak aipatzen direnean eta aldi beran alako proiektu bat jartzen duzunean ez, berez belarrietara kontrajarria bai egiten dela ez, eta ala ere nolako bideak badituzten, aipatzen zenuen lehenago ere ez justu hauteskunden atarian egin izana, beraz horrexeri hauteskundei ere erreparatuko diegu bukatu baino lehen, eta tira ez, ziurrenik Aitor Estebanek nahi zuen ez, erakutsi ze importantea baden, jota kongresuan egotea ez, Euskadiko pertsonek alakoak izateko, ez dakitzuek nola izareten bizitzen justo ja hasiko dela hauteskunde kanpaina bera, nola erreparatzen diozue, kanpainan etorriko denari? Bueno, a ber, nik ikusten dudana da, estatu mailan gertatuko dena eta hemen Euskadin gertatuko dena ez duela inolako zerikusirik. Estatu mailan PSOE eta Alderdi Popularraren arteko ikamikak badira, eta hemen Euskadin suposatzen dugu EAJ eta EH Bilduren arteko leia egongo dela, bakoitzaren, nola esango nuke, bere utilidadea adierazteko, eta horrezegatik agertu da Esteban, esan ez, ni utila naiz Urdaibairako, bai? Nik zalantzan jarriko nuke hori utilidadez izango litzatekela, baina berak pentsatzen du baietz, eta hala saltzen du, bai? Baina, bueno, zerikusia badaukate biak, bai? Ze azken finean, bipartidismoarekin EAJ-rentzat izan da utilidade bakarra edo protagonismo bakarra, ze EAJ-ren aldetik, bai PSOE-rekin edo bai Alderdi Popularrarekin bakoitza bere garaian boterean zeudenean, berak lortzen zituzten akordio guztiak eta abantailak, kakotzen artean abantaila guztiak Euskadirentzat, bai? Baina azken legealdian ikusi duguna da justu kontrakoa. Koalizio gobernuarekin eta Unidas Podemos edo Podemosekin gobernuan kontrakoa gertatu da. Bai, ezkerreko alderdia, hau da, EH Bilduk izan duela lehentasuna bide horretan, bai? Orduan, Madrilen gertatuko dena edo Estatu mailan gertatuko denaren arabera ikusiko dugu hemen Euskadin ere zein izango da bakoitzaren ez dakit utilidade hori, bai? Bipartidismoa itzultzen baldin bada eta Sumar kanpo geratzen baldin bada edo ezkerreko gobernua koalizio gobernua errepikatzen ez baldin bada, EH Bildurentzat oso zaila izango da errepikatzea hori egin duen azken legealdian egin duena. Eta alderantziz EAJ oso pozik geratuko da, ze berak ez dauka inolako arazorik Alderdi Popularrarekin adostasunetara iristea, bai? Orduan, bai, ez dauka zerikusirik kanpaina hemen edo kanpoan, baina zerikusia badauka. Nik uste dut, iruditzen zabientzat, EAJ inoiz baino urduriago dagoela, ez? Iruditzen zait behintzat, kanpotik ikusita, iruditzen zait, urduriago edo, bai, bizkat arduratuago, urduri esatea asko da gian. Azken hauteskundeek eman duten emaitza. Eta uste dut, ez dakit eman dituzten datuak, urrengo hauteskundetarako eman dituzten datuak, fidagarria diren, ala, ez? Ez oso. Nik ez dakit, ez? Horretziko dugu. Niri zalantza sortzen didate beti zeroiek, ez? Ez dakit nori galdetzen dioten, nik urtea dara matzat munduan, baina inoiz sekula ez ditate galdetu, ez nori emango diodan, ez nori eman diodan. Eta beti eman dut botu, Eta orduan, zalantza hori sortzen da, ez? Zuk esan duzunaren aritik ez zer geta daiteke hemen. Niri beldurra, benetako beldurra ematen dit zer gertatuko den Madrilen.
Hemen, zer horiek ematen dute, bosek ez duela lortuko. Bueno, hori bosgarria da, baina zenbat lortuko ote ditu Madrilerako, edo Madrilen egoteko zenbat eulki lortuko ditu bosek. Eskuinak zenbat lortuko dituen. Nire eskuinak beldurra ez ematen dit, izua, paniko ematen dit. Pentsatu, lehen ipatu duguna, ez da urteetan, daramagun bidea, daramagun borroka, egin dugun, pauso lortu ditugun eskubideak, edo lortu dugun tokitxoa, ez? Batez ere, emakumeok esango nuke, gizona bai, baina emakumeok lortu dugun guztia, egun batetik bestera joan daiteke pikutara, Eta horre bai ematen din niri, beldurra zei, ikusten da, udaletezkundeen ondoren, sortu diren taldeetan, bosek indarra hartu duen herrietan, edo eskuinak hartu duen herrietan, egun batetik bestera, garbiketa bat egonda, dena bastartu dute. Orduan, horrek ematen dit, benetako beldurra. Nik uste dut hemen, gutxi gora bera, joan gaitezke agian, udalotezkundetakoen aritik joan daitek, ez dakite, eta gero, ez dakite Sánchezek ze asmo zeukan, deialdi hau egin zuenean, konbokatore egin zuenean, baina uste dut uztailaren 23, benetan, egun txarra dela, boto ematera joateko. Txarra dela dinot, oportan egongo zaretelako asko, beste asko jaietan egongo garelako, herri askotan jaia dira, eta ordan herriko jaietan antolaketa atletik ere horre suposatzen duena, ez da, antolaketa atletik, eta gero maietan egongo direnak, maietan egoteko arazo dagoen, ez, atzuk usten genuen, Zumarragan adibidez, bigarren zerbait egingo dutela, deialdi bat egingo dutela, bigarren zerbait, maietan egongo den jende antolatzeko. Nik ez dakit horrek ze buru eduki duen, eta horrek norainoko eragina izan dezakeen bere abstentzioan, ez? Jente asko, bai, zuk aipatu duzun bezala joango da postaz boto ematera, baina batzuk ez dira agian postaz ematera ere joango, eta gero egun horretan egongo dira, edo ez dira, edo ondartza joango dira, ez dakit nik sortzen dit, ez dakit askotan pentsatu dut zer dela eta egin ote zuen Sánchezek deialdia egun horretarako, egun data horietarako, ez da? Bueno, a ber, bere interesentzat interesgarria zen, horrela egitea izuaren eskutik boto gehiago lortzeko. Eta zuk aipatu duzu, ez dakite Voxek zenbat eserleku lortuko dituen. Arraroa badirudi ere, gakoa ez dago hor. Gakoa da sumar zenbat eserleku lortuko dituen. Bipartidismoa apurtzeko hirugarren indarra sumar edo Vox baldin bada, justu kontrako ondorioak izango ditugu. Orduan, sumarren emaitzaren eskutik etorriko zaigu, edo eskuina, edo daukaguna. Igual daukaguna ere ez da ona, baina hor dago gakoa. Daukaguna ez da ona, baina etorri akigukeena, bueno, hori ona ez, hori beldurgarria da. Hori da, ez? Ikusi beharko dugu ere ez, entzun dugu, eta ikusi dugu kartelez berdinak ez, Madril inguruan batez ere Voxeta azkenean ez, mezuak zabaltzerako orduan gaina gaur egun sareak direla eta abarrak direla, ez horrez dago kontrolik ez da ez errez, beraz ikusi beharko dugu eta itzengo dugu aurrerago ere ez, zerekin topatuko garen kanpaina honetan, iritsiko dira hauteskundeak, eta esaten diaten ez zuen utzi behar dugunez solasaldia horixe ez, hurrengo batean itzengo dugu, Marisa Joserra, mila eskerra gurekin izatearren, eta orain jarri euneko albistekin bueltatuko gara.